erabaki hartu baino leno, bai, egon ginen asko txiko udalarekin ere bai, aber eurok ze egingo zuten, zeren jai berdina daukate, eta eurok oso argi eta garbi zeukaten jaiarekin aurrera dijo zela. Bai, gu pentsatzen dugu, grebaren ideia edo ez dakite, bai, helburua, beste badaudela, beste neurriak hori bultzatzeko, orduan pentsatu dugu, grebaz aparte, egin dezakegu beste gauzak, ezta, eta horregatik pentsatu dugu gure programazioarekin jarraitzea. Greba egitea eskubide bat dela, bakoitzaren eskubidea, eta orduan nik bakarrik eskatzen dudana da errespetua. Errespetua, greba egin nahi duenarentzat, eta baita greba ez duenari errespetua, eta hori da guztia. Baina, zuk esan duzun bezala, erabakisa ez da erraza izan. Badakigu kezka taldeak ez duela dantzatuko, hori esan digute, greba jarraituko dute, eta... San Andres azoka goizekua da. Osea, izatez, goizeko 9:00 hasiko da, ordu bizetarako bukatuta egongo da, da gero, greba izatea edo bata ero bestea, arratzaldean ere bai, espazioak hortxe daude. Gure aldez, bentsat, ez dakau kontrakorik ezer, hori da.